atrikitilarizen diskoak edo kantarizen diskoak. Orduen, ba, bai, kopla kantan dira gaur, eta orduen, ba, gaur baina kopla entzun gozue, ba, atrikitilarizek eta sortzen dira eta abar, ba, danak, ba, bikote guztizek dugu zeuen koplak, edo eurek eikuena, edo eurek beste batzuri eskatotze izenak, eta abar, orduen, kakoa hori dago. Entzuten din koplak, ze espiritu edo, ze estilotako atia. Orduen, ba, apur bat, hori da, transmisio horren, ba, oinarrize gaur. Entzun, da, kanteuk, edo, trikitilarizek, edo, kantarizek, edo, bueno, badie, asko. Orduen, tradizionalak eskatzen dinien, ba, estilo honetako badie. Baina, barriz egiten dinien, zena egiten dien. Orduen, barriz egiten dinien, apur bat, diskursora joten da. Apur bat, bertzolaritzien, zera, orduen, hau estetika modu hau, ba, edo ez da inbeste jabetzen, edo ez da inbeste sinisten, edo modu horretara geuzeke apur bat aikien iztie elementu asko janda eta hau da estetika bizual hori gaur ebarren barren egin lehen. Orduan, hori lortu ezkero, azken baten berrekaldien dago Lizarra ari begira Lizarra, edo aldrebez, Lizarra eta ari begira Lizarra, bueno, ba, horre gaur ebadaus, ez da, baina, bier bada hori irudizioni, gaur bat Bilbon bizian batek, ba, bueno, ez dut zer esaten guri bai, errakontuan edo mendizien bizitzen, eta gu bizitzen dugu hori, doni hori bizitzen dugu, ba, os. Baina, Lizarra eta Izarra izen biharrin, bat alien egon, bai, semaforo bat egon, bai, ez dut zer, egon goda, antena bat eta han, semaforo hor duen, elementuek aldatu ezkero, ba, estetikiek, ba, estetik aurrete izango dugu, jakine, evoluzio bat, duen, ba, koplar izen, edo diskoetan, ba, zigeuz etxese, zelako koplak dien, da, hori da, apur bate, ba, horretan tematu dienke koplaritzi eri iraunarazo, ba, guran gabizino. Eiken nien koplak eukide dizina, espiritu hau ze, ez dugu ezerri joazten, ba, bertzu erdiz egin ja. Ez, apuruan mantentu dizela haue, ze, estetik hau, gauko mundu nekarri je, apliketi eta hori leheneko, ba, sentidu enbida, da konturatzen bida, eta ba, da bai, da konturatzen dinak, alegintzen die, da gero bardin bardin egin lehige, mendi altuen edurre, bota sortera egurre, ama galan, alaba galanten ama gutin santarren bildurre. Hirugarren hori, hori gaur badau. Hori gaur existi dutenta. Neska, alaba galanten amak, gaur mutil santarren bildurre egurre. Da gaur gehi igual. Baina beste hori igual, ba, mendi altuen edurre, edo gorbei altuen edurre, edo, ba, bariaz, da bota sortera egurre, ba, hori igual ez. Hori gure txita hori ez. Baina horren ordez, horren antzeko irudi bizual bat ipini zeinke. Orduen, ba, bardin, ba, alaba galanten edo ba, ipini zeinke bardin, orduen, estetiki eda jagon bidan, orduen. Ba, normalien trikitilariz ezaren jabe, ba, bertzularariz egana joda beta. Bertzularariz egana joda beta, nien, ba, bertzularariz egeitu, ba, bertzuak. Da, batzutan ez bakarrik, bertzuak, koplak, bertzo pentsak edaz. Errepikape, testos beteitu beha. Beitu beha bertzuak, lau puntuak eta bostekoa, bai. Da, terminologize bera, beha, aldatu inke, kot bertzuak nire entzun denau, ba, Euskal Herriko oinestei, oinestei, bai, lehen urte hori esan, trikitira bitxapelketi eta anuetako fontoin, da, terminologize be, bertzu hori gonenen zarize. Zer, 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 hau zer da, bertzu hori gonen, ia. Eta bertzuak izen ziren, benetakoak, bostkuntuak izen ziren, ire bazirena. Baina hori ez toke, hori, hori bertzuak ekartia. Bueno, orduen hori, nik uste dut, ba, bat baino gehiago horren jabe eta kontziente badiela. Baina, koplaritzin estetik nahiko sutile da, eta apuru bat artisti izin dira hori hoa nahikeko. Eta orduen, ba, ez da inbeste, orduen, entzuten dozu ze garko terikilarizin, ba, normalien, lau edo bosko plaixeten die, horri, buruen, Rusia, bezin jozuen, eta apuru bat histori bat kontetara edo jaten die. Orduen, ba, hortan, batzuk egiten dabe, lortzen dabe, niri eskatzen zin ari, ba, nire gehoan egin dut, edo sarra egin, bai holakoak, da beste batzuk, ba, joan joa, komentzik dut eus, baina ez da erreza, hola nire. Orduin, modu horretara, ez dela oituri eta hori dan hori, ba, giro hori, ba, bueno, ba, hori esteko entzuten dugu, ba, gauza, ba, ia, ba, oitura tradizional modu, jaten basa erra bari batera, ba, entzuten dugu, koplak, baina, hoxe, ba, lekuko zar bat lez, nik eiken dien barrizetan dugu, ardurien. Eiken dan, eiken die kopla lehiaketan, be? Da nire eskatu ustein, aholku esatzen, bueno, ba, kopla lehiaketan, ba, egin, zuek bini behar bozuez, ama bi kopla egin behar baitu bate, lehiaketa bat eraukesteko, ba, arratizien egin izin da bintzen. Bueno, ba, ia, ez egin zuek parte hartzen da benari,
ia espiritu hau ba, saldu baldaben. Ez da izela historio bat unta. Enda izela beste, enda izela kopla bat gutxeaz, historio bizual bat, zelan bai. Bueno, alegin zen die. Eta horretan gabiz. Jeki, bai. Ez pizka bat, arkatu. Igual, bora horitzen garren baita ere, ez da, ba, sasoi bateko bersolari alforja bazan, Antonio Molek deskribatzen duena, ba, pentsa gaur egonekoa zer da bersolaria, ze artista da, ez da? Ba, beste horren beste ertalitik ere koplaritzarekin ere, ez da? Batzutan, kontzientzi maila ere izaten da, ez? Ba, sasoi bateko koplaritza hori galdutakoa, gaurko bersolari berri, kartuko balute, ala, Xabierre, gaipatu duen moduen, ba, behar bada, ba, beste eskoro bat, lortu dute. Eta ez, akaso, hain baso, komplikatu egitea, eta bizi, simple, simple, baina beste estetika honetan ez. Nik egun baten euki bari joan nahi kantako nagoz, baina buruz ez dakiaz da, aspaldi ez dituaz kantako. Urtero egin den bertzo egun nien, da urtengo handian kursal horretako bertzo egun, eta ba, guren eskatu gora gertu dut, eta ba, amar baina bidear ikusiko zen duen, zemot nabez da izema bidear da. Urte baten, bani eskatu zin, ba, kopla batzu behitio, ba, falustin. Da, koño, ba, kopla bat, kopla, da, batuen. Zer, kopla batuen bezain, izto zingo, estetik gien, baite, ez, da. Da, initun kopla batzu, apur bat, ba, jari hori, ja, apur bat hola, nerdi, e, ironi zeo, zeo, bebai, baina, gaurko elementu egin, ja, handu elementu egin, da, apur bat, ironi puntu batez, da, estetika horrei jarrituz, da, da, erdiz baino gehiago, desorientu da, izin, egin, egin, da, zei zindu hori, olan, da, zei zindu, burlia, darra, zei zindu, ez, ez da, ez, izendok holan da holako, enean historioa konteute, apur bat, ba, bueno, ba, hori xe, kopla tradizionala egin da bera, egin joan egin batuen, da, zirkustantzi honetan. Eta, alegin joan zen, hori xe egin da, egin, ba, hori xe, holan, enbidaz da, bueno, ba, etxako izak egin asko, ez, ba, kopla tien, nien, nien ez dori, bertzo errezik antzen, baina batzu, ba, bertzo errezik, ez, bertzo errezik antzen, koño, Etxeken argi helditu ia burlei nutzen edo adarra jantzen zen edo sarri nutzen batzuk ez. Da, da, bueno, da, orde, baina, da, da, politi egizan dugu, da, politi egizan dugu, baina, halo, bertzo bat egizan bideu argi zetan, nago bertzo eta nabile nien, entzulie, ba, gurot, argi ulertu da izanea zerra zen gure izan duan. Da, koplak askotan nahi dien gehatzen die, ze bigarren diruaren kantaren da ritmoa eta abar da gero ba, Suberentzi batzuk ekartatzu, ze azken baten arraba golandea baleo gorbeien antxe egin honke zirik izakien, zen mesu da. Ba bai, badoz mesu, baina mesu bat baino gehiago, zirik izakien horrek nahiko piste hona moten dugu. Baina arraba golandea gorbeien egotea, koño, dori pentsan bizo, apru bat, koño, bai, nio, desatun dozu, tazten zara eta hilo ebir kanta, koño, zirik izakien, Zerikin zaki, bai hori gozu ezin gobe, oso nante. Baina, joño, aurreti dauen hori, aurreti dauen hori, arrabako landea balego gorbeia. Ah, aurre jau, pa, kakua, no, kepiniko jo garrago landea gorbeien, da orduen balintza fuerte txue da hori, bueno, baina hori eolan, zuk deskubritzeko da hori da posibilia da bat, baina pentsa ezin gebeste bat, orduen, hori, Aurkitzen deutasunien, interpretazio bat edo diferenti orduan, baina hau, hau, politxo, eh? Baina, bertzorari batek ezin jau hori zuzenien, aibi nitsi, esan bideu garbi, arrabako landea, gorbeien egotea bezain zaila da, zirikin zakien egiteko. Olan txezan ezin, jenti egizte urlatzen. Hori da, danik, bertzutan abien nien, ba neuke, ba, boko neuke, ba, gauze dudan ez iztera, zen ez dela, Baina ez, jentien dudiek emotoztelako ardurik, jentien dudiek neure desprestik joa dakar dagoen, ozera, bera horri txoko, ondo bila mugun eta. Galdute bilio, galdute bilio. Da orduan bako klaritzi gonek, gonek eusetekoz. Baina horretako jabertu biozu, ba, da ia barneratu bizu, da joan, ze, politi edo, be. Deizten jo balintza bat, eta egin gero, baina ze, balitze, raro, be. Da nik gogoratzen, azazi ginen, hien, ba horretan bapur bapa lekuna, eta honek, be, ba, Zer hazien, ba, Gipuzkoatik eta zentuzen da, han ba,